ezintasun hori bideratzeko, errota kultur zentrala, abaginotarrentzako antzerki emisio jasangarriak zabalduko ditu. Ingurumen antzerkizalearentzako onuragarri izango delakoan, emisio hauek txerto gixako eragina izango dute zuen artean. Lehentasunez tratatuko den herritar taldea birusaren eragin kontrola ezinaren ondorioak errazen jasan dezakeena izango da. Hau eta gaztetxoena. Eta egiten duguna da, kezkatzen gaituena edo salatu nahi duguna, plazaratzen dugu. Kasu honetan, Uhartez ezagunean hartu dugu Saramagoren liburu bat non jarritakoa edo botereak edo, azken batean, gizartean esarritzen den arauatik edo kanpo ere badaudela hainbat gauza, eta beste alde batetik goraipatzen duena edo aldarrikatzen duena da, norberaren amesteko edo bere bizia edo bere nortasuna bilatzeko aukera aldarrikatzen du, eta guk gai hori interesgarria iruditu zitzaigun, irakurri genuenean liburua, eta gure lana hain zuzen hortaz doa, ez? Eta, oso era plastiko, poetiko, eta, batzutan oso humoretsua bebai dena, Markelineren egiteko era hau, honekin egin duguna izan da, ikuskizun bat, non jentea ondo pasatzen du, baina baita ere, badaukabe bai, esparru bat, gurasoak eta umeak batera ikusten duten obrari buruz, ikusitakoa komentatzeko, eta hortaz, nahi izan eskero, areagotzeko edo profundizatzeko, ez? Eta, bakarrik bukatzeko gonbidatzea Abadiño guztiari proiektu honeri babesa emoten etortzeko, oso ondo pasatuko dutelako, gaur egun inguru honetatik dauen antzerki talde maila handikoenetarikoak hemen egongo garelako, eta horrek ekartzen duena da jenteak erantzuten badu holako proposamen honeri, segurenik luzarorako bidea izango dugula, eta bai gizarteak eta baita ere guk seguru onik aterako garela eta gero eta hobeagoak, ez?